Kaixo, Unai Zamorano naiz ni, eta gaurko honetan tonifikazio klase bat, edo klase jarraitu bat, edo ariketak ekarri dizkizuet, bai? Ariketa oso onak, indarra lantzeko eta tonifikazioa lantzeko, bai? Beti bezala, 3 ataltxo, beroketa, zati nagusia eta lasaitasuna edo estiramendua, bai? Goazen beroketarekin. Lehenengo tricepsak estiratuko ditugu, quadricepsak. Bueno, lau ariketa egingo ditugu, bai? Gehiengoak aldaketa. Gehiengoak 15 errepikapen biderrilu serie, bai? Pixka errepikapen altuak, bai? Odola hori muskulora iristeko, bai? Eta azkenean, tonifikazio punto bat emateko, bai? Oso ondo, zankada txiki batzuk. Pixka berotzeko. Lau ariketa egingo ditugu, 15 biderrilu, bai? 30 segundoko atsedenarekin. Sentari batzuk gara pixka. Espero dut, bideo hau edo ariketa hauek egin eta gero, bihar agurtzetan izatea, bai? Tonifikazio entrenamendua. Eskipin pixka. Bihotz maitasuna pixka igotzeko, taupadak. Oso ondo. Lehenengo ariketa, sentariak, normala, sentariak, Julia, bera, ez honea, eta ez honea, bera, eta igotzeko garaian, ipurria, zuzen, ez hemen. Bai, handik, zuzen. Osoko, 15 biderrilu, prest? 3, 2, 1, guazen. Sei, 7, 15 dira. Eta 15, oso ondo. Errepikapen altuak erabili ditut, bai, ariketa egiten, denbora gehiago egoteko, bai, eta odol kantitate gehiago muskulore iristeko, bai, hipertrofia, bai, bilatzeko, muskulori gogorra eta handia egiteko. Oso ondo. 30 segundoko atsedena, todatzute beti bezala, pixkatean, behortu, bai, deskantzatu, eta goazen. Prest? 3, 2, 1, 15. Maika, eta oso ondo, hanka gogorra ditut nintiak. Ondo. Azkeneko 6 errentuko zitzaigun, bai? 15 biderrilu egiteko. Ondo. Espero dut ondo otea, bizuzatzea, eta oroitu beti mugitu etxean. Ondo lehenengo ariketarekin bukatzeko, azkeneko 15 errepikapenak egingo ditugu orain. Prest? 3, 2, 1, 15.
Amabi. Amairu. Amalau. Amabost. Oso ondo. Lehenengo ariketa eginda. Beko atara pixkat. Landu dugu. Orain goiko atara tokatzen da. Bai? Tricepsak landuko ditugu orain honetan. Nola? Flexioak eginez. Nola? Diamante. Eskuak juntatuta. Bai? Flexio normalak egiterakoan hartzen dugu sorbaldaren altuera. Bai? Eskuak gutxi gora bera inbentatzen ditugu. Bai? Tricepsak bakarrik lantzeko pixatxoa puntuago. Bai? Diamante hau da. Baina hau oso zaila da. Bai? Pixka juntatu eta nahiko izango dugu. Alduenak airean eta ezin duenak belaunak oiatuta. Hemen. Bai? Orain honetan berdina, 15 biderriru. Prest gaude? 3, 2, 1, guaz! Eta 15, oso ondo. 3 serie dira, egin dugu bat. Bi falta zizkigu. Ondo, eskantxoek aprobetxatu. 20-30 segundu txoek, ur pixkateateko, lehortzeko, bai? Eskantxatzeko, aprobetxatu denbora. Oso ondo, 15 biderriru. Bat egin dugu. Oroitu, juntu, eta arnasa, garrantzitsua. Orainik airean egingo dut, bai? 3, 2, 1, guaz! Eta 15, oso ondo. Zuek ikusi, bai? Nahi baldin badezute, ohar baldin badezute airean. Ezin baldin badezute, belarrak apoiatuta. Azkenean bakoitza bere norberaren eara, bai? Egin beharko dituenik eta hori. Prest? Guazen, azkenekoa! Hirugarrena, 15 biderriru. 3, 2, 1, guazen! Eta 15, bale, oso ondo, bigarren ariketa eginda, lehenengo bi ariketak eginda. Ondo deskentatu, aprobetxatu edateko. Oso ondo! Quadriceps loratu ditugu, tricepsak ere bai, orain honetan gluteoa handuko ditugu. Bai? Nola? Kuadrupedia, jarriko gea, bai? Grasa, gora, kontrolatuta, bat. Eta bestea. Bai? Orain honetan, 8 egingo ditugu. 4 eta 4. Eta horrelako 4 serie egingo ditugu. Bai? Oroitu, posizio egoki bat jarri, eta mendigan. Gora. Gora gotean, gluteoa indartu edo gogortu, bai? Ez hemen, hau ez. Eta hau ez da, bai? Eta gluteoa hemen gogortu. Bai? 4 hanka bakoitzarekin, eta 4 serie. Prest, 3, 2, 1, guazen!
Vale, osondo. Honetan, 10 segundotxo, bai? Gutxi. Venga, preso badia. 3, 2, 1, guazen ja. Osondo, bixen gelditzezkigu 10 segundoko atxedena, eta horretu, glutea, hanka, gora daudenean, gogortu. Venga, prest, 3, 2, 1, guazen. Vale, osondo, 10 segundo eta azkena. Prest gaude, guazen. 3, 2, 1, azkena. Zezkigu bai, tonifikazio entrenamendu bukatzeko. Orain honetan, zankalak, bai? 10, eskubiarekin. Garraian 10, ezkerrarekin. Eta hori bai 30 segundoko atxedenarekin, guazen 3, 2, 1, guazen. Zazpi, zortzi, bizkarra zuzen, bederatzi, eta 10. Oso ondo, oroitu, bizkarra zuzen, bai? Ez hemen, eskurbatuta, eta ez atzeraka, bai? Zuzen. Oso ondo. Venga, hau eta hurrengoa eta listo. Animo. Venga, prest. Ega izatetan apoia, Espero ez dut bai horrela izatea egotea. Prest, 3, 2, 1, ja! Vale. Oso ondo. Hankakia gogorrak edunik. Oso ondo. Azkeneko serie galdituko zitzaigun. Zankadako ariketa hauek bukatzeko, bukatutzat emateko. Bai? Hori, egun hauetan mugitetxean. Bai? Ariketa fisiko egin. Ondo etorriko zaizue. Eta azkena, prest? Guazen!
goazen 8. Eta azkena. Bale, oso ondo. Bueno, azkeneko ariketa eta gogorrena, bai? Plantxa eta flexio moduko bat da, bai? Nahaste borraste bat. Plantxa frontalare klasiko dira, bai? Plantxa frontalare dugu. Eta hemendik flexio posizioa egongo gara. Eta hemendik plantxa posizioa. Bat, eta berriro. Bai? Hori izango litzateke ariketa, variante bat, belanak apoiatuta, bai? Ezin baldin ezke, belanak apoiatu, eta listo. Bai? Saiatu bizkartetan tentsioak entzen, bai, Eta hemendikan, bat, bi, hiru. Bai? Oso ondo, 8 bi serie, bai? 8ko bi serie egingo ditugu 8 errepikapen, bi serie, amaitutzat, edo bukatutzat emateko tonifikazio entrenamendu hau, bai? Ariketa gogorra da. Prest, goazen. 3, 2, 1, goazen. 1, 2, 3, arnasa, garantzitsua. 4, 5, 6, 7, eta 8. Oso ondo. 30 segundoko atxedena. Azkeneko ariketan sartzen gara, bai? Ariketa berdina, 8 errepikapen, oraindik airean egingo dut, bai? Pixka estiratu, eta listo. Espero dut gustatu izatea. Goazen. Prest, 8, 3, 2, 1, goazen. 1, 2, 3, 4, arnaz labitu. 5, 6, 7, eta 8. Oso ondo. Bueno, estiramenduak. Ani, zer dipatzetan bukatu ebentzat. Ondo. Estiramenduak garrantzitsuak. Kuadricepsak, bai? Zankadak eta sentadillak egin ditugu. Estiratu beharreko muskulua. Oso ondo aldaketa, zerretan bukatu denik. Tonifikazio entrenamendu gogorra, Azkenean 20 minutu inguruko entrenamendu bat da, baina intentsoa eta gogorra. Ondo, hemen aduktoreak pixkat. Oso ondo eta bicepsak bukatzeko. Espero dut disfrutatu izatea, dezerdia egitea, bai? Laketa. Bueno, animo asko, egun hauetan, eta oroitu beti mugitu etxean, bale? Venga, 3, 2, 1, bale, eta listo! Oso ondo talde zaindu, esarkada bat, eta oroitu, ezaztu mugitu etxean.